Arratsalde on danori. Hasingo dugu osoko bilkura, bai? Lehenengo puntuan, 2025ko ekainaren 24an egindako bilkuraren aktaren onarpena. Honen inguruan, ez badago ezer, bozkatu egingo dugu. Aldeko botoak, aho batez. Bigarrena, Elgoibarko udalaren eta udal kirol patronataren 2024ko kontu orokorraren behin betiko onespena. Kasu honetan daukagu antolakuntzako batzorde informatiboaren irizpena eta proposatzen diren akordioak hauek dira. Lehenengoa, 2024 ekitaldiko kontu orokorra behin betiko onartzea. Bigarrena, aurrekontu egonkortasunari eta finantza egonkortasunari buruzko aprilaren 27ko 2012 lege organikoan eta horrekin bat datozen gainerako arauetan ezarritakoa betez, onartutako edo baztertutako kontu orokorra eta kontu honi osatzen duten agiri guztiak Euskal Autonomia Erkidego kontu auzitegiaren fiskalizaziora bidaltzea Ogasun Ministerioari. Zerbait, ez dago zer, proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Hirugarrena, Elgoibarko udalaren eta udal kirol patronatuen lanpostuen zerrendaren aldaketaren onarpena, lanpostuen balorazio berriak. Kasu honetan antolakuntzako batzordea informatzaileen irizpena daukagu eta osoko bilkurari proposatzen zaizkion akordioak ondokoak dira. Lehenengoa, Elgoibarko udalaren eta bere kirol erakunde autonomoen lanpostuen zerrendan aldaketa onartzea. Lanpostu mailako osagarriari eta lanpostuen berariazko osagarriei dagokien zatian. Lehenengo eta bigarren eranzkineko taulak honela, ordainsariak berariazko osagarri dagokion puntu balioa 129 euro puntu izango da. Eta 2 urtetan aplikatuko da, 25 eta 2026 jarraian deskribatzen den bezala. 2 urte horietan berariazko osagarriari ez zaizkio aplikatuko estatuak onartutako balizko ordainsari igoerak. 2025 urteko ordainsariak berariazko osagarria 129,78 euro puntu bakoitzeko. Gehi 2025erako onartutako legezko igoera oinarrizko soldatan eta lanpostu mailako osagarrian. Eta 2026 urterako ordainsariak berariazko osagarria 129 euro puntu bakoitzeko gehi 2026erako onartutako legezko igoera oinarrizko soldatan eta lanpostu mailako osagarrian. B. Balorazio berriak 2025ko urtailaren 1 aurrerako atzera eraginarekin aplikatuko dira. C. 2024ko abenduko 31ko ordainsaria balio balorazio txikioa duen lanpostua duten enplegatuei osagarri personal irankor ez zurgagarri bat aplikatuko zaien. D. Egindako balorazioak indarrean dagoen legerian aurreikusitako ordainsari kontzeptu guztiak barne hartzen dituela kontutan hartuta, udalak sinatutako akordioen aurreikusitako edozein plus konpensazio egokitzapen ordainsari indarri gabe ustea, baldin eta kontzeptu beragatik ordainsari bikoitza ekar badezakete. Ardunaldi bereziaren bat duten lanpostuek edozein arrazoi dela medio esleitutako dedikazio berezia beharrezkoa ez bada edo dedikazio maila aldatzen bada, dedikazio faktoraren puntuazioa aldatu edo ezabatu beharko da, hala badagokio. Eta horrek eragina izango du aldatuko den lanpostuaren ordainsarietan. Eta F, bi alderdiek konpromiso hartzen dute balorazioak berrikusteko prozesuetarako, balorazio batzorde bat sortzeko, bai eginkizunen aldaketetarako, bai langileen eskaerei erantzuteko, bai lanpostu berriak sortzeko. Bigarrena, Elgoibarko udalaren eta bere kirol erakunde autonomoen lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea, 903 informatikako teknikaria eta 405 zinemako atezainen lanpostuen ezaugarriei dagokien zatian. Informatika teknikari bat, 903 lanpostuen kodea, C batetik, informatika laguntzailea, A bira, informatika teknikaria igaroko da. Eta herriantzokiko atezaina, 005 postuen kodea, jardunaldiaren
€76,5 ehunera igaroko da. Hirugarren akordioan, lanpostuaren zerrenda osorik argitaratzea Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean eta Udalaren egoitza elektronikoan, eta laugarrena lanpostu zerrendaren kopia eta bana helaraziko zaie estatuko administrazioari baita autonomia erkidegoan eskumena duen organoari ere. Zerbait esan nahi badu, Maite ber. Bai. 2022an errepetan aldaketa pleno hontara etorri zanean, EH Bilduk azpimarratu zona izan zen, informatika teknikaria A-tik C batera pasatzea, postuaren degradazio bat suposatzen zuela. Une hartan gure proposamena etzan kontuan hartu eta deigarria eta nolabait ere kezkagarria iruditzen zaiguna da, horrelako funtzio estrategikoen erabakia enpresa pribatu baten esku uztea eta haiek esaten duten guztiari men egitea. Kudeaketa publikoaren autonomia falta adierazten duena. Eta bigarren aipamena egiteko, bai ingurumen teknikariaren postuaren postu hori ondikan betegabe egotea, ez zaigu iruditzen hutsune soil bat denik, zeren eta hirigintza jarduerak eta ingurumenarekin lotutako kudeaketa modu arduratsuan planifikatzeko, gauzatzeko edo gainbegiratzeko daukagun gaitasuna konprometitzen du. Hala ere alde bozkatuko dugu. Nik komentatzearren, ez da enpresa pribatu baten esku uzten, baizik eta lan prozesu baten emaitza da informatikari postua pasatzea puntu horretara. Eta ingurumen teknikaria etorriko da, behin estabilizazio guztia egiten danean eta hirigintza departamentua egoki antolatuta dagoenean, orduan egingo da hori horrela azaldu da, eta erabaki horiek publikoki hartzen dira, bai barne departamentutik eta baita gure eskutik, besterik ez, bozkatu ingo dugu. Bakarrikan puntualizazio bat, zen eta batzordean gai honi buruz hitz egin genuenean, esan zitzaigun unea, pentsatzen zela aurreko une hartan pentsatzen zela postu hori etzela beteko eta horregatik jetzitzaion kategoria postu horri eta orain enpresa pribatu horrek egindako kudeaketan ondoren esan digutela hori komeni dela horrela egitea. Horregatik egon da aldaketa hori behintzat batzordean komentatu zena. Hori bakarrikan puntualizatzeko. Beste arrazoi batzuen artean egongo zan hori, igual hori hartu duzu interesatzen zaizuelako betiko diskursoria eukitzia, baina realitatea da lanketa bat egon dela, modernizazio teknikari bat ere bai daukagula orain plantillan, eta ekarri duela lanketa horrek behar bat, informatikari bat, maila horretakoa izatia. Besterik ez. Bozkatu ingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Laugarren puntua, Elgoibarko Udalaren berdintasunerako lehenengo barne planaren onarpena. Hau ere antolakuntza batzordea informatzailearen irizpena daukagu, eta proposatzen dira akordioak hauek dira. Lehenengoa, onartzea Elgoibarko Udaleko 2025-2028 epealdirako emakumeen eta gizonen berdintasunerako lehenengo barne plana. Bigarrena, Elgoibarko Udaleko 25-28 epealdirako emakumeen eta gizonen berdintasunerako lehenengo barne planen laburpena argitaratzea, denek jakin dezaten Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean eta Udalaren egoitza elektronikoan, eta hirugarrena, emakumeen eta gizonen berdintasunerako lehenengo barne plan hau, administrazio publikoen berdintasun planen erregistroan aurkeztea. Bozkatuko dugu. Zerbait esan dugu. Langileen berdintasun plan honek aurrera begira landu beharreko ebaluazio eta hainbat konpromezu eskatzen ditu. EH Bildu noski berdintasun planen alde azaldu gera beti, horren aldekoa gera, eta era berean batzordean aipatu genuen bezala, naiz eta plan hau kontratuko langileentzat zuzendu egon edo funtzionarioetara bideratuta egon, eta egia da ordezkari politikoen izaera juridikoa desberdina dela, baina denak osatzen dugu instituzio hau, eta politika berdinzaleagoa eta koherenteagoa lantzeko pentsatzen dugu, horretarako urratsak ematea importantea dela. Horregatikan, kontziliazioa lantzeko hainbat neurri planteatu genituen batzordean, azken finean
plenuan onartzen ditugun berdintasuneko diskurtsoak eta praktikara praktikara eramaten artean, pixka koherentzia mantentzeko, isla eduki behar dute gure funtzionamenduan hemen aprobatzen onartzen ditugun diskurtso edo adierazpen horiek, besterik gabe. Andrea, zer esango dezu? Bozkatu ingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Bosgarrena, alkateen eskumenak eskuratzeko dekretuaren berri ematea. Hau da, Jontzu B. Aurreri, alkatea ordeari eskuratzen ematea, alkatearen eskumenak uztailaren 18-tik 21-era, uztailaren 21-tik abuztuaren 10-era, eta abuztuaren 21-tik irailaren 5-era. Seigarren puntua, EH Bilduk aurkeztutako mozioa, mugikortasun zerbitzuen hobekuntza. Itziber, osaldu. Azken urteetako politikek garraio publikoaren erabilera sustatzea ekarri dute, baina zerbitzuen eskaintza ez da behar bezala egokitu eskaera horretara. Eta batez ere, udan, saturazio egoerak ohiko arazo bihurtu dira. Eguraldi honarekin kostaldera eta hiriburuetara hurbiltzeko garraio publikoa erabiltzen duten herritarren kopurua nabarmen handitzen da, baina udararako ezartzen diren errefortzu zerbitzuak aurreko urteetako berberak izaten jarraitzen dute. Elgoibar eta Deba arteko lehen tren berezia 12 eta 2an ateratzen da Elgoibartik, beraz, goizean hondartzara joateko erabiltzaileek Bilbotik datorren trena hartu behar dute, eta hau beti bezala beteta iristen da. Elgoibarrera itzultzeko arratsaldeko tren guztiak ere beteta datoz. Hiriburuekin ditugun tren eta zerbitzuen loturak ere murrizketa handiak izan dituzte. Elgoibar eta Bilbo artean 4:00 arte trenez ordu erdiro genuen zerbitzua 11:00 arte bakarrik mantendu da. 5 zerbitzu murriztu dira 12:30 eta 4:00 artean. Donostia eta Elgoibar arteko autobus zerbitzu zehatz batzuetarako 2024an ezarritako errefortzu puntualak ere kendu egin dira. Elgoibartik Durangora, Bilbora eta Gasteizera joateko autobus zerbitzurik gabe jarraitzen dugu, eta Soraluze eta Debagoienara joateko autobusek ordu jakin batzuetan baino ez dute zerbitzua ematen. 2023ko urrian, Elgoibarko udalak ETS, Euskotren eta Lurralde Busekin zuen lankidetza azpimarratuz hainbat konpromiso hartu zituen bere gain. Gipuzkoako kostaldeko tren zerbitzua hobetzea, autobus zerbitzua hobetzea eta egokitzea eta hauek tren ordutegiekin koordinatzea, autobus zerbitzu berriak ezartzea Elgoibartik Bilbora eta Gasteizera. Elgoibarko udalak aipatutako erakunde horiekin izandako lankidetza estuaren emaitzak 2 urte hauetan zeintzuk izan diren ikusita, Elgoibarko udalbatzak honako hau eskatzen du. Elgoibarko udalak ETS-eri eskatzen dio, Euskotrenek Elgoibarrek Gipuzkoako kostaldean duen errefortzu zerbitzua handitzeko eta Zumaia Donostia tren zerbitzua Elgoibar Donostia bihurtzeko. Elgoibarko udalak Lurralde Busi eskatzen dio, Elgoibarrek autobusez Gipuzkoan dituen loturak hobetzeko eta trenaren ordutegiekin koordinatzeko. Elgoibarko udalak dagokion erakundeari eskatzen dio, autobus zerbitzu berriak ezar ditzala Elgoibartik Bilbora eta Gasteizera joateko, lehenik Eibarrera joan eta gero handik beste linea ezberdin bat hartu behar ez izateko. Ariana, igual irakurri kontramozio bat eta gero eztabaida hasiko dugu. Mugikortasun zerbitzuen hobekuntza. Elgoibarko udalbatzarrak hau eskatzen du. Elgoibarko udalari eskatzea Gipuzkoako garraio publikoaren emakidak berrikusteko prozesuaren barruan mugikortasuneko turismoko eta lurralde antolaketako departamentuari formalki aurkez diezaizkiola Elgoibarri eragiten dioten zerbitzuak hobetzeko proposamen guztiak. Legegintzaldiaren hasieratik bi erakundeen artean egindako elkarrizketeari jarraipena emanez. 2. Elgoibarko udalari eskatzea formalki aurkez ditzala Bizkaiko eta Arabako aldundietako eta Eusko Jaurlaritzako sailetan Elgoibarri eragiten dioten zerbitzuak hobetzeko behar diren proposamen guztiak. Legegintzaldiaren hasieratik egindako elkarrizketarei jarraipena emanez. 3. Elgoibarko udalak mugikortasun publiko moderno, inklusibo eta jasangarriarekin duen konpromisoa berrestea eta udalak parte hartzen duten administrazio guztien solaskide aktibo eta laguntzaile gisa lanean jarraitzea.
Lau, Elgoibarko udalaren foru aldundien eta Eusko Jaurlaritzaren arteko erakundeen arteko lankidetzari eusteko eta indartzeko eskatzea. Ezinbesteko bidea baita Elgoibarko herritarrei hiri arteko garraio zerbitzu publiko honena eskaintzeko, haien benetako beharrei eraginkortasunez eta arintasunez erantzunez. 5. Elgoibarko udalari eskatzea hiri barruko zein hiri arteko garraio publikoa eta mugikortasuna erraztuko duen azpiegiturak sustatzen jarrai dezala. Udalbus, auzotaxi, gaueko taxi zerbitzua, lurraldebusen diruz lagundutako bidaiak, trenbideen bikoizketa, trenbideen maiztasuna bikoiztu duena, edo Altzolaraino doan bidegorria auzo hau eta herriaren erdigunea oinezkoentzat lotuko dituena bezalako proiektuei jarraipena emanez. Bai, zuen hasiko dugu zerbait esango ez. En el PSE defendemos que la movilidad es un derecho esencial e irrenunciable, que garantiza el acceso a otros derechos fundamentales como la educación, la salud, el ocio o la participación activa en la vida social y económica. Este principio forma parte de nuestra forma de entender la política y lo llevamos a la práctica desde todas las instituciones de donde tenemos responsabilidades. Por ello, el transporte público no es solo un servicio, sino una herramienta estratégica para construir una sociedad más justa, cohesionada y sostenible. En Guipúzcoa, el Departamento de Movilidad, Turismo y Ordenación del Territorio, gestionado por el PSE, es quien gestiona el servicio público de transporte interurbano, Lurraldebus, y ha impulsado mejoras orientadas a reforzar la oferta del transporte público, ajustando los servicios a la demanda real y mejorando la conexión entre municipios. En este sentido, los refuerzos estacionales y puntuales se prestan de forma constante, siendo un compromiso firme del Departamento adaptar la oferta a las necesidades reales de la ciudadanía y dar respuesta rápida a los problemas que puedan surgir. Las comarcas de Urola-Kosta y de Debabarrena superaron en conjunto la barrera de los 3,5 millones de viajes el año pasado, destacando en este apartado los resultados de la línea Maiabia-Ermua, Eibar-Elgoibar-Mendaro, Deba-Mutriku-Ondarroa, con más de 1 millón de viajes en 2024. Además, es importante señalar que las concesiones que prestan servicio en nuestro municipio están en prórroga. Esto quiere decir que la revisión de las concesiones de transporte interurbano representan una oportunidad clave para introducir mejoras estructurales en la movilidad del Elgoibar. Desde el PSE del Elgoibar entendemos que el Ayuntamiento es pieza fundamental como interlocutor y representante de las necesidades de nuestros vecinos y vecinas. En este marco de colaboración interinstitucional ya se han dado pasos concretos. La ampliación del servicio de autobús urbano y ya se está trabajando en su integración en el sistema MUVE. Gracias al trabajo conjunto entre ambas instituciones, se han instalado nuevos paneles informativos en 5 de las paradas de autobuses del Lurraldebus en su recorrido por el Elgoibar. La colaboración con la Asociación Universitaria SISTU, que conecta diariamente a estudiantes y trabajadoras universitarias con los campus de Vizcaya y que, gracias al impulso del Departamento de Movilidad, Turismo y Ordenación del Territorio, prestan sus servicios con un coste similar al de la MUVE. La coordinación para, si es necesario, reforzar el servicio entre Elgoibar y Donosti al inicio del curso escolar, como ya se hizo en el año pasado, atendiendo a la demanda del alumnado. El incremento de personas usuarias de la línea DB02 que hace la ruta entre Amorebieta, Ermua, Eibar, Elgoibar y Donosti, que ha provocado que el departamento que lidera Zahara Domínguez haya tenido que reforzar el servicio desde enero del año pasado. Concretamente, la expedición de las 7 horas cuenta desde hace 15 meses con 3 servicios de refuerzo que salen desde Eibar. Además, en virtud de los datos de ocupación de los vehículos desde el pasado 21 de marzo, se han puesto servicios de refuerzo a las 6:20 y a las 7:20 los lunes y los viernes. Estas iniciativas demuestran que la colaboración entre el Ayuntamiento y la Diputación Foral de Guipúzcoa no es solo posible,
sino eficaz y beneficiosa para la ciudadanía del Elgoibar. Bueno, garraio publikoko zerbitzuei dagokienez kontraesan baten aurrean gaudez eta gobernuak eta erakunde eskudunek garraio publikoa sustatzen dute irtenbide ekologiko, sozial eta ekonomiko gisa planteatuta, baina realitatean inbertsioak eta zerbitzuen antolakotak beti ez dira diskurtso horrekin lerrokatzen. Lineen murrizketak, maiztasun eskasak, edo zerbitzuen itxirak ekonomikoki hain errentagarriak ez diren zerbitzu horietan, hain zuzen ere, garraio publikoaren erabilera sustatzeko printzipio horien kontra doaz. Deba Bailarako estadistika ofizialak lortzen saiatu gara, baina ez dugu lortu, eta bai kontuan hartu behar da lurralde guzeko demanda Gipuzkoan 2 urtetan, 2022 eta 2024 urtean artean 25,4 igo dela, Euskotrenen kasuan 2023 eta 2024 artean 8,5 igoera izan du aurreko urteekin konparatuz. Zein da Elgoibarko egoera? Gure kasuan, kostaldeko tren errefortzu zerbitzuak aurreko urteetako berdinak izaten jarraitzen dute, ez dira egokitu egungo demandara eta momentu batzuetan jasaten ditugun masifikazio indizeak handiegiak dira. Eta gainera kontuan hartu behar dugu, Eibartik trenak eta autobusak askotan ia beteta etortzen direla. Lehendik geneuzkan zerbitzu batzuk ere murriztu dira, bai trenez eta bai autobusez, eta hauen arteko ordutegien koordinazioan ez da hobekuntzarikan egon. Altzolako tren geltokia ere galdu dugu. Eta ETS-ren erabaki honen atzean ondorioztatzen dena da zerbitzu publikoa murrizten direnean eta hauek fidagarritasun gutxikoak direnean edo kalitatezko baldintza minimoak betetzen ez ditu ez denean, demanda jetxe egiten dela. Eta hori erabiltzen da gero aitzakietak murrizketak gehiago egiteko. Ondorioak autopribatuarekiko menpekotasun handiagoa eta hain zuzen sustatu nahi diren politika klimatikoak eta herri kohesiorako neurri horien kontrako norabidean gurpil zoro bat izango balitz bezala. Garraio publikoa sustatzeko hobariak esartzen diren momentutikan argi dagoena da helburu ez dela errentagarritasun ekonomikoa bilatzea, baizik eta bere funtzio soziala aitortzea. Beraz, Elgoibarri garraio publikoko zerbitzuak murriztea hori errentagarritasun ekonomikoan izenean egiten dela adieraztea edo justifikatzea ez da guretzat argumentu baliagarri bat, batez ere efizientzia hori neurtzeko erabiltzen diren adierazle batzuk eragin soziala kontuan hartzen ez dutenean. Izan ere, merkatu logikak azken finean garraio publikoko sarbidean desberdintasunak sortzen ditu, batez ere, biztanle kopuru gutxiko dentsitate gutxiko eremuetan edo auzoetan, edo garraio publikoaren menpe dauden adineko pertsonak, mugikortasun murriztu daukaten pertsonak, edo ibilgailu propiorikan ez daukaten pertsonen kasuan, bai ikasleak edo bai langileen kasuan adibidez. Hirietan edo herri handietan geroz eta mugikortasun publikorako zerbitzu handiagoak daude, gehiago daude, izan ere agerikoa dena da hauetara idela zentralizatzen garraio publiko zerbitzu zati handi bat, eta gurea bezalako herri txikien kasuan, hain zuzen ere, egoera alderantzizkoa izaten ari da. Eta horretari gartzen gaitu, desplazamenduetan denbora gehiago galtzera edo autopribatua erabiltzera. Baina zergatik asumitu beharko genuke guk Elgoibarren garraio publikoa mugatzea edo zerbitzuak murriztea. Beraz, demanda handitu arren, eskaintza ez baldin bada egoera horretara egokitu. Eta lehendik geneuzkan beste zerbitzu batzuk murrizten baldin badira, herri bezala beharko genukera autonomia galtzeaz gain, lurralde kohesio printzipioare apurtu egiten da. Eta suposatu dezake, hemendik etorkizunera, gure herritar batzuk, adibidez gazteak, mugikortasun arazo hauek direla eta beste herri batzuetara joan nahi izatea bizitzera, ez baldin baditu konpontzen, hor garraio publikoan ditugun hutsune horiek. Beraz, garraio publikoetan inbertitzea edo maiztasunak hobetzean inbertitzea ez da gastu bat, baizik eta ongizatea, produktibitate eta jasangarritasunan inbertzio bat suposatzen dute. Horregatik mozio honi bitartez eskatzen duguna da erakunde eskudunek esku hartzea eta udalari eskatzen diogu herritarren eskubideak defendatzeko gaitasuna eta lidergoa. Andrea. Bueno, udal gobernuak bere kontramozioan helburu argi batekin aurkeztu du. Elgoibarko herritarrei mugikortasunaren arloan zuzenean eragiten dieten erakunde arteko elkarlana indarrean jartzea. Berrestea,
eta hau oinarritzat hartuta Elgoibarko garraio publiko hobetzea. Zuek aipatzen duzuen 2023ko urrian aurkeztutako mozioaren ildotik doa, baina eguneratuta. Kontua da, ez da soilik ordutegiak edo maiztasunak berrikustea, baizik eta gure udalerrirako nahi dugun mugikortasun eredua birpentsatzea, estrategia integral baten barruan. Elgoibarrek garraio publiko moderno, inklusibo eta iraunkorra behar du, bai. Hiriguneekin eta landaguneekin eraginkortasunez lortuko den sistema bat, enplegua, hezkuntza eta osasuna garatzea erraztuko duena, eta gure bizilagunen benetako beharrei erantzungo diena. Eta hori lortzeko, udalak irmotasunez eta ikuspegiz jardutea ezinbestekoa da. Mugikortasun foru departamentuari, Euskotreneri, ETS-eri eta Lurraldebuseri proposamen zehatzak aurkeztuz. Gure herrian, kendu baino, azken urteetan 95.000 euroko inbertsioa egiten ari da, 2019an egiten ez zena. Hobekuntzak urtez aplikatzen dugu. Legealdi hasieratik eta mugikortasun estrategia orokor batetan oinarrituta, udal gobernu hau harremanetan dago aipatutako erakundeekin, gure beharrak bideratzeko. Eta lankidetza honen adibideak, besteak beste, autobus geltokietako pantailak izan daitezke edo tren eta autobus linea batzuetako errefortzuak behar gehien dauden ordutegietan. Denak ere, herritarren eskaerak kontutan hartuta. Mozio honek, 21. mendeko mugikortasun horrekin dugun konpromisoa berresten du. Inor baztertzen ez duen mugikortasuna, ez adinagatik, ez bizilekuagatik, ez egoera ekonomikoagatik. Hauen adibide bezala dazkagu auzo taxiaren zerbitzua, gaueko taxi zerbitzua jaietan, edo ematen ditugun diru laguntzak herri barruan garraio publikoa erabiltzen duten elgoibartarrentzat. Azkenengo hau, udalak Lurraldebusekin egindako eskaera baten ondorioz. Eta nola ez, defendatzen dugun mugikortasuna ingurumen aztarna murrizten, garraio kolektiboa sustatzen eta bizikalitatea hobetzen laguntzen duena da. Guztiz hori oinarria, erakundeen arteko lankidetza dela argi dugu, eta beraz, hau indartu nahi dugu. Izan ere, badakigu emaitzak onenak administrazioak elkarrekin leialtasunez eta koordinatuta lan egiten dutenean lortzen direla. Elgoibarrek ezin du Gipuzkoan hartzen diren erabaki estrategikoetatik kanpo geratu. Solaskide aktiboak izan behar dugu, proposamen argiak eta batzeko borondatea dituztenak aurkeztuz. Gaur egun martxan dauden proiektu asko erakundeen arteko elkarlanean gauzatu ditugu. Trenbidearen desdoblamentua adibidez, Elgoibar, azkarrago eta maiztasun gehiagorekin kostaldea lotuko duen obra, ETS-en eskutik. Hau dana guztiagatik, osoko bilkura honek, udal gobernuak aurkeztutako mozioari babesa eman diezaiola eskatzen dizuegu. Ez da mozio alderdikoia. Etorkizunean, Elgoibarko mugikortasuna hobetzea bideratutako duten proposamenak baizik. Garraio publikoaren aldeko apostua, gizarte kohesiorako, garapen ekonomiorako eta ingurumen iraunkortasunerako tresna gisa. Bigarren txanda bat hasiko dugu, Aitziber, osasun nahi bat espesan. Garraio publiko batek segurtasuna, irisgarritasuna eta eraginkortasuna bermatu behar ditugu. Masifikazioa jarraitu baldin bada eta zerbitzuen kalitatean gabeziak baldin badaude, ezin du hori normaltasunez onartu eta erakunde eskudunak interpelatzen ditu gai honetan konponbideak bilatzera. 2023an EH Bilduk mozioa aurkeztu zuenean gauza batean ados geunden, diagnostikoan. Gure herritarren garraio zerbitzuak hobetzeko beharraren inguruan eta gerituen zerbitzuak, gerituen orduko zerbitzuak nahikoak ez zirela onartzea. Eta gobernuak konpromiso batzuk hartu zituen. Handi gutxira, Elgoibar Donostia autobus linean bidai puntual batzutan hobekuntza jarri ziren, errefortzu batzuk jarri ziren, baina ez dute gehiegi iraun, zeren eta dagoeneko kendu egin dira. Bi noranzkoetan. Eta orduan, erabiltzaileek autobus hartzeko, autobusa galtzeko beldur daudenez, 20 minutu edo ordu erdi lehenago joan behar dira itxarotera geltokira autobusa ez galtzeko. Horrek suposatzen duenarekin adineko pertsona batentzat edo mugikortasun arazoak dituen pertsona batentzat. Eibartikan ia beteta etortzen dira autobusak. Eta tokatzen baldin bazaizu, kontzertu bat, edo feria bat, edo ikasleen txango bat, eske, akabo, ez dakazu lekurik. Ez da onargarria erabiltzaileek garaiz iritsiko ote diren
pentsatzia autobus hartzen duten bakoitzean, hori ez da onargarria. Elgoibar eta Bilbo artean trenez genituen 5 zerbitzu murriztu ditugu. Eta Gasteiz edo Bilbora zuzenean autobus joateko zerbitzu hori dagokionez, errentagarritasun ekonomikoaren mantra errepikatzea guretzako ez da erantzun baliagarria, izan ere Eibar-Bilbo lineako autobusa Elgoibar Bilbo bihurtzea bideragarri izan daiteke, kontuan izan da geldialdiak optimizatzen baldin badira eta kontoratzen baldin badugu gure demanda edo gure demanda oso esanguratsua dela hiriburu horietara joateko. Udaran Debara joateko errefortzu zerbitzuak 12 aurretik jartzea eta itzuleran ere bai zerbitzu hori luzatzea teknikoki bideragarria dela jakin dugu. Atzolako desdoblamenduak egia da zerbitzuen arteko denborak murriztuko ditu, beraz Donostia-Zumaia linea, Donostia-Elgoibar linea bihurtzeko aukera egon daiteke. Gogoratu ditugu 2023an gobernu taldeak hartutako konpromesuak zeintzuk diren eta 2 urte hauetan oraindik ez direla gauzatu. Orduan hartutako konpromisoa badirudi gehiegizkoak iruditu zaizkizuela eta pentsatu duzu eta inolako konpromesurik gabe kontramozio bat aurkeztu diguzue gaur goizean 11:30etan, non udalak bere buruari eskatzen dio lan egin dezala mugikortasun zerbitzuak hobetzeko eta orain arte ezertarako balio izan ez digun elkarrizketa horiekin aurrera jarraitzea erakunde eskudunekin. Beraz, inplizituki aitortzen duzue 2 urte hauetan ez duzuela ezer egin eta gainera ez daukazuela horretan modu horretan jarraitzeko borondatea daukazuela edo asmoa daukazuela. Beraz, ez dago estrategia zehatzik mugikortasunaren inguruan arazoak konpontzeko. Eta gero herriko zerbitzuei dagokienez, landa auzoetako zerbitzu edo jaietako zerbitzuak egoera puntuale konponbidea bilatzeko dira. Baina horiek estrategia zehatz baten barruan kokatu behar dira eta une honetan ez dago estrategiak Elgoibarren mugikortasunaren inguruan edo garraio publikoaren inguruan. Estrategia zehatzikan ez dago. Beraz, kontramozio hau iruditzen zaigu ez datorrela arazoa konpontzera, baizik eta zuen irudia zuritzen saiatzera. Eta guri iruditzen zaiguna benetan adar jotzea, kontramozioa. Herriguzari dagokionez. Urasandiko igogailuen lanak hasi aurretik aurreko legealdian, EH Bilduk planteatuta zeukan herriguzaren beharra. Eta guk apustu sendo bat egin genuen zerbitzu hori martxan jartzeko. Eta herria bere osotasunean hartu zezan. Proposamen egin genituen, denborak neurtu genituen, geldialdiak ipini genituen, aurreko legealdiko gobernua saiatu zen zerbitzu horri muga jartzen eta neurri baten eteten ere bai, baina ez zuen lortu. Une honetan daukagun zerbitzua mugatua da eta gabezi asko izaten jarraitzen du. Hala ere, herriguzarekiko daukazuen zuen jarrera aldaketa honek modu positiboan baloratzen dugu, posten gaitu, eta hobekuntzak ere oso motelak diren arren modu positiboan baloratzen ditugu. Zuek aipatzen duzuen edatze plan hori edo plan hori zuek eta enpresa pribatu baten artean bakarrikan landu duzue, eta hondikan ez da ejekutatu. Atzolako plataformako kideak 2023an ETS-ekin bildu ziren eta gu ere han izan ginen. Atzolako auzotarrek bilera hartara joateko gonbidapena luzatu zizueten, bai EAJ-ari eta bai PSE-ri, baina uko egin zenioten arajuteari. Geltokiak kentzen digute eta horri aurre egiteko eta auzotarrekin alternatiba bat bilatzeko zen foro hori horretara ezineten joan. Zure erantzikusen izango ez balitz bezala. Beraz, bilera hartan ETS konpromesu bat luzatu ziren auzotarrei, mugikortasun alternatiba on bat eskainiko ziela Atzolako auzotarrei. Noski, alternatiba hori udalak eskaini behar zuen. 2 urte pasatu dira eta berdin jarraitzen dugu. Eta zuek egin duzuen plan hori beraiekin ere ez duzue momentuz behintzat partekatu. Eta hori zen zuek hartutako konpromesuetako bat 2023ko mozio hartan ere bai. EH Bildu ezin da egon 2 urtero mozio bat aurkezten ibili mugikortasunaren inguruan. Zuek lanean has daitezen jendeak soluzioak eskatzen ditu eta ez ezertara eramaten gaituzten hitz hutsak. Beraz, ez da ulergarria nola lehen genuzkan zerbitzu batzuk kentzea eta horren aurrean ezer ez egitea. Ezin dugun hartu udalean hartzen diren konpromisoak papel guztian gelditzea, zeren eta hauek betetzea da alderdik koherentzia politiko gauza bat, baina baita ere gure herritarrekin daukagun erantzunkizun soziala eta politikoa. Beraz, utzi iragarpenak alde batetara eta zaitezte behingoz lanean. Andrea. Bai. Bueno, lehenengo zuk esandakoari erantzungo dizut.
kontzertuak daudenean, kontzertuak daudenean eta eskaerak jaso ditugunean gazteengatik, denak erantzun ditugu eta errefortzua eskatu da. Altzolari buruz, ez dakagu jarrera aldaketarik. Udalak egin beharreko alegazioak egin zituen bere momentuan eta lanean gaude ETS-ekin alternatiba horretan. Zuk esan duzu, udal gobernua konpromiso batzuk hartu zituela 2023ko plenoan. Guk konpromisoa hartu gendun eta hitzez hitz irakurriko dut mozio hartan esaten zuena. ETS-ekin elkarlanean jarraituko genuela Euskotrenek Gipuzkoako kostaldeko zerbitzua hobetzeko. Lurralde busekin lankidetza areagotuko genuela gaur egun dagoen autobus zerbitzua egokitu hobetu eta trenaren ordutegiarekin koordinatzeko. Dagokion erakundeekin lankidetza ekingo genuela autobus zerbitzu berriak Elgoibartik Bilbora eta Gasteizera joan ahal izateko. Guk ez genuen esan guk gauzatuko genituela. Guk konpromiso hori ez genuen hartu. Guk esan gendun hitz egingo genuela erakunde horiekin. Eta hori mozioan jasota dago. Ez nahastu, mesedez. Eta hori egiten ari gara. Beraiekin elkarlanean. Eta horren adibideak lehen ipini ditugu. Gai batzuk ez daude gure esku. Eta egiten ari gerana da dagokion erakundearekin bildu eta egoera hobetzeko akordioetara ailegatu. Herri barneko mugikortasunak estrategia bati erantzuten dio, eta herritarrak erantzuten dute. Gure esku dagoena aurrera eramaten ari gera. Auzotaxia, gaueko taxi zerbitzua, udalbusaren zerbitzua eta lurralde busekin Elgoibarko barneko ibilbideak subentzionatzen. Eta dakizuen bezala, udalbuseko hobekuntza proiektua idatzita dago eta finantzaketan lantzen ari gera beste erakundeekin ekonomikoki bideratzeko. Eta honekin lotuta, mugiren sisteman sartuko gerana. Adostu dugu ja. Uda ailegatu da, trenak beteta doaz, Hondartzara, ze kasualidate zuek orain aurkeztea mozio hau. Guk esaten duguna, guk jarraitzen dugu lanean. Zuek eskatzen dozuena, zuen mozioan da, eskatzen dugu, bat eta 3 puntuetan, eskatzen dugu hitza erabiltzen dozue. Elgoibarko udalak ETS-eri eskatzen dio, Elgoibarko udalak lurratze debuseri eskatzen dio, Elgoibarko udalak dagokion erakundei eskatzen dio. Eskatze hori guk ari gera egiten, aspalditik. Zuek berandu zabiltzate, guk egiten ari gera. Bozkatu ingo dugu. Lehenengo EH Bilduren mozioa bozkatuko dugu. Orduan, EH Bilduren mozioaren aldeko botoak. Kontra. 9 kontra eta 6 alde. Eta EJ eta PS mozioa. Mozio honen aldeko botoak. Kontra. 9 alde eta 6 kontra. Eta azkeneko puntua, eskari galderak. Zerbait esateko daukazue, bai Itziber? Bai, Albitzuri industrialeko bidean, duela urte batzuk, zuhaitz landaketa bat egin zuen udalak haur batzuen laguntzarekin, zuhaitz egun bat zen egun batean. Baina esponda hortako zuhaiztia bota berri dute, beraz, bota den basotxo horrek aipatu dugun landaketa hori hartu duen galdetu nahiko genuke, eta bigarrenikan badakien udalak zergatikan bota den baso hori. Bale, jasota gelditzen da, eta hurrengo hirigintza batzordean erantzungo zaizue. Beste zerbait badaukazue? Bueno, komentatzeko gaur jaixen aurkezpen egin degula, etxegina taldea izango dela txupinazua botako duana jaixetan, zuen mai gainalaga ditugu zein izango dan programa, eta gehitu ere bai, aurten berrikuntza bezala edo, lila emakumeen etxeak atera duela olako tarjetero batzuk, eta barruan jungo da direktorio moduko bat, eraso matxista ikusi edo jasaten badu norbaitek, ze telefono dauden bertara deitzeko eta laguntza eskatzeko, eta beldur barik guneak ere bai egongo diala, 3 egunetan malako gunean. Eta beste gabe, beste guztia, informazio guztiak gongo gera bialtzen. Eta, bueno, oporretan zuaztenak, disfrutago oporretaz.